Gaurko egunez duela 80 urte fusilatu zuten Jesus Karrera Olaskoaga Hondarribitarra Alcalá de Henarezen. Eta, Hondarribiko herria memoria historikoarekin konprometituta dagoen herri bada eta gaurko Zoragaiztoko egun hura gogoratzeko elkartu gara hemen. Pixka bat, bere figura ez dugulako ahaztu nahi, Jesus Karreraren figura ez dugulako ahaztu nahi, bidegabeki galdu zuen bizitza duela 80 urte, eta udaletik zenbait ekitaldi antolatu ditugu gaurko eta biharko egunerako. Eskertu nahi dizuet denoi etortzeagatik, guretzat gaur egun hunkigarria da, eta Jesus ere omenaldia egin behar dela pentsatzen dugu, bere bizitza nolakoa zen izan da ikusita, eta minon berari omenaldia egiten pentsatzen dugu zabaldu behar dela agertu ez diren guztiei, berreskuratu lortu ditugun guztiei, familia guztiei, eta oraindik familia asko dago sufritzen, eta pentsatzen dut denbora gutxi gelditzen dela berreskuratzeko orduan. Jesuseri eginda denei zabaldu nahiko nioke. Mila esker etortzeagatik. Eta horrela. Zutik lurrean kondenatu, zaren langile tristea. Nekez ginen elkar ganatu, indazu albiristea. Gertatuak ez du ardura, esklabua jaiki. Aldaketak datoz mundura, norden herriak badaki. Oro gudura ala, biari zaldabe. Internazionala, personaren ade. Oro gudura ala, biari zaldabe. Internazionala, personaren adin. Gora, Jesus Karrera! Gora!